Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egun handia da gaurkoa Donostia eta Azpeitian besteak beste. Danborrotxak entzun dituzue? Egunon Sukaldari, General, Palafrezain, Danbor Nagusi, Kantinera, eta parranda zale guztioi batez be. Eta egunon bereziki Moriarty itarrei, aurten Donostia manatzen den Donostiako urrezko danborra beraientzat izan baita. 2001 Donostian sortutako produkzio etxe sinematografikoak, film luzeak, dokumentalak, film laburrak eta telesaiak ekoitzi ditu. Handia, Loreak, La Trinchera Infinita edo Marxo Cristobal Valenciaga telesail ospetsua, Lucio dokumentala. El dueño de la ribera, un bandido buscado en el mundo entero, decía lo que sentía. Su nombre Don Lucio Urtubia. Su suerte fue nacer pobre y no guardarle respeto a todo lo establecido por los jueces y el gobierno, la iglesia y las propiedades, madre de todos sus males, en la muga de Luzaide. Eta aurrezko danborrarekin zinema omendu dutunez, hori egingo dugu guk baita ere izan ere gaurko egunez jaio zen Federico Fellini, Federico Cosafai, Italia zinema zuzendari, gidoilari, komikilari, aktore eta idazle izan zen 20. mendeko zinema zuzendari ezagunena. Bere ibilbidean zehar imaginario kolektibo sinematografikoan hiltzatuta dauden pertsonaiak eta estenak sortu zituen. Bere buruaz esaten zuen ezer esateko ez duen baina nola esandakien artisaua naiz. Bere lanaren ekarpen estetiko ez gain, bere filmetako batek, La Dolce Vitak, eragin nabarmena eta iraunkorra du nazioarteko kulturan. Paparazzien figurari izena ematen baitio. Paparazzo protagonistetako bat bazen izenean oinarrituta. Baina duela egun batzuk izpide izan dugun beste zinema zuzendari bat aipatu behar dugu. Gaurko egunez jaio baitzan David Lynch duela egun batzuk zendutako zinema zuzendari estatu batuarra. Lynchek filmak ezagunak egin ziren surrealismo, amets moduko sekuentzia eta irudi bitxiengatik. Bere ibilbidea luzean zehar Lynchek narrazio eta irudi estilo propioa garatu zuen. Bereak dira Blue Velvet, Mulholland Drive, Twin Peaks edo The Elephant Man. Beida, Italian ezagutu zuten elkar, Lynchek eta Fellinik. Lehenengo aldian 1987an izan zen, Erroman, Lynch, Isabella Rossellini eta Marcello Mastroianni bizitatzera joan zen, eta sinetxitara eraman zuten, Fellini ezagutzera. Of the glamorous and Latin world, only Guido can portray. Continuous cinema Italiano. I love his cinema Italiano. He makes me feel with cinema Italiano. My life is real with cinema Italiano. He is the king of cinema Italiano. Elkarrekin egon ziren bigarren aldia, 1983an izan zen, Lynch Erromara itzuli zenean Maria Makarroien iragarki bat grabatzera. Ezin italiarragoa, pasta Roma Federico. Esango nuke, ordurako Fellini dagoeneko ospitalean zegoen. Hizketan egon ziren eta Lynchek beste pelikula bat egiteko eskatu zion, baina horrengo egunean Fellini koman sartu zen. Eskerrak bere pelikulak ilerzkorrak diren. Alemaniarrak grisez jantzita eta zurdinez, oraindik ez da berandu, samurtasunari toki bat egiteko.
Zaborrontzira botatako musuak berreskuratu behar ditugu. Maitia, maitia, Paradisu zineman ikusiko gara. Leku hau ametsa forjatzen diren materialarekin eginda dago. Paradisu zineman ikusiko. Zinemarekin jarraitzeko gaurko egunez hiltzen Audrey Hepburn, Belgikan jaiotako aktorea, Oscar sariaren irabazlea, 50 eta 60ko hamarkadetako moda eta estilo ikurra ere bihurtu zen. Roman Holiday Sabrina do Breakfast at Tiffany's filmetan agertzen da. 1988an egin zuen azken papera Steven Spielberg Always filmean, eta ondoren 1989tik 1993 arte UNICEFekin aritu zen lanean eta asmo honen enbasadore izan zen. Breakfast at Tiffany's pelikulan egin zuen Moonriver berzio zoragarria da. Entzun dezakegu. Boi, noski, maiola eskatzen baduzu. Horrelako abesti. You heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see. We're after the same rainbow's end, waiting round the bend. Baina gurean ere baditugu zoriontzeko moduko aktoreak, gaurko egunez jaio zen Lander Otaola Arregi bizkaitar aktorea, hasieran gidoigile izan zen eta gero kameren aurrean jarri zen. Ane, Pikadero, Otxapeidos Baskos, Anfitrion Berezia, Sukalde Kontuak. Zorionak, Lander! Eta zorionak Pablo Urrizelki, eskutskako pilotari profesionaloia, aktorea eta gaztagilea. Estreinako partia 2005ko abenduaren 4an jokatu zuen Lizarrako Remotival pilotokelekuan. 2006an Kutsiazu bidea Isabel filmean parte hartu zuen, Isabelen herriko mutilaren rola gorpuztu zuen. Etxez etxean itzeko, esne saltzaile bezala. Cuatro latas tarbatian, aita aurrean gidari. Eta zorionak Sebastian Lizaso, bertsolari azpeitarraren urtebetetze eguna da gaurkoa, oso gazterik 10 urterekin kantatu zuen lehen bertsoa jendaurrean, parte hartu zuen Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusi guztietan finalista izan zen eta 86koan txapela jantzi zuen. 1980ko hamarkadan ere maila bikainan aritu zen eta Andoni Egaña lagunarekin batera bertso saio ugari egin zituen Euskal Herriko herrietan barna. 2017ko abenduaren 17an Barakaldoko Bek zentroan txapela jantzi zion bertsolari txapelketa nagusia irabazi duen lehen emakumeari, Maialen Lujanbio Zugaztiri. Entzun dezagun Lizasoren bertso hau gaia zen bizitza guztian marinela izandako pertsona bat zela eta orain ohetik ezin altxa zegoela. Entzun. Aita zanade marinela zen ta bizioa ezarri lehenak eta orainak nola dakarren hainbat lokarri gaztetatikan sentitzen itzan itxasoaren egarri ontzi batean lehen ere musu eman genion alkarri ura joan zan eta gerostik nabil estu eta larri neretzat ere urteak pasa oean nago elbarri olatu otzoriek dirade neretzako bizigarri.
Ba horrela, bai, konturatu zarete kasurik ez Blue Monday delakoari, bai, formula matematiko baten arabera gaurkoa da urteko egunik tristeena, baina izu, gu pozpozi gaudela. Puri-purian dauden telesail eta pelikulen gomendioak egingo dizkizuegu temperatura baxuei aurre egiteko zinema aretoetara joan zaitezke. Eta nik trena hartu dut, en la madrugada del 20 de enero... Bueno, ez dakit nola den. Hola da. Baina ez naiz maite mindu. Ez. Bez, baina parranda giroan zer topatu dudan kontako dizuet. Bueno, barduan mozkorrak, danborrak eta kotillo pare bat horrelako zerbait ez mai? Baina guk askoz gehiago kontatuko dizuegu. Trump, TikTok, polizia, denetarik izango dugu hemen izpide. Eta baita bertsolaritza ere, urtarriak 20 ditu eta astelena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin parrandatik datorren Aritz Alkubia Tamaio, egunon. Egunon, Gabon, ez dakiz zer esan. Eta zuekin parrandara doan Mai Gorostiaga Pozo, egunon. Bizitza parranda dalako, pron, egunon. Atira eta nigo juriz izan handian hau zu, mentxe nago baita ere. Bada agurtzen dut orain, ezin bada ez dugu eginen, baina geuk esan da. Zurekin hitz egin nuen aldia. Ba, omen da, Blue Monday edo horrelako zerbait gaurkoa, hori uste dut behintzat gaur tokatzen dela uste dut, eta Blue Monday, ba, astelen urdina izan ohi da, urteko egunik tristeena, baina, bueno, urdinari erreparatuko diot nik, eta ez tristeari, eta urdin koloreko disko bat kaleratu berri du. Gorka Orbizuk, bueno, EP bat kaleratu du Gorka Orbizuk, eta hori sentzuten ari gara, herri txiki. Desperako jantzia, herri txiki baten sortu nintzen, badazpada agurtzen dut orain. Txatean dagoeneko ikusten ditut maite duntak, hemen diote egunon Gazteiztik, gaur egun pasa, nire maite duta da asteburuan ze ederra izan den Zumaia betiko nire bihotzean, ederra da Zumaia bai. Ezin bukatu esaldi bat. Bueno, eta esaten digute, Gasteizen zeru ez dagoela urdin, ba bueno, Blue Monday izango da, baina ez da zeruaren koloraren gatik izango. Aulki bat. Tira Mai, zer maite duzuzuk? Ba, ber, sarrera entzutean eta hainbeste zinefilo hortik, Fellini, Audrey Hepburn, Lynch, eta bueno, ba, zinera jungo gara, maite ditut, horrelako ospakizunetan, sari banaketetan aldarriak egiten direnean, aldarri sozialak eta horrelako, eta larun baten ospatu ziren Gaudi sariak, Bartzelonan, Katalunian, eta bueno, ez dakit aldarri josita pilo bat izan ziren, immigrazioa, xenofobia, abusu sexualak, transporti, adinismoa, bueno, hainbeste... Etxe bizitza sindikatuaren kamisetarekin baita ere. Bai, hori aldarri, gure etxean eta lagunen
honekin askotan komentatu dugu, ez? Zeba, gala horietan, derrigorrez joan behar dela galaz jantzita, eta ez dakize traja lokatuta, ez dakize jantzia lokatuta, eta gero igual pelikula dea eskubide sozialen buruz, eta guztiz kontrakoa kontatzen du zure pelikula, eta gero derrigorrez joan behar zara, ba horrelako, ez dakit, ze diseinadorea lokatuta, eta horrekin jun pasarela gorrian, ez? Edo zea hori. Eta justo atzo, aurkezletako bat, Pepa Ambros, pixka kamuflatuta, atera zan epatu butakasetik, eta esan zuen, hori, zeba, nik guri, aktorei, gehiago, sentitzen gara representuak gehiago, samarreta batekin, kamiseta batekin, horrelako traje alokatu, ez dakit baino, ez? Eta, justo jartzezun, hori, etxe bizitzan asunto hori, inkilinoen aldarria eta hori, eta, ez dakit, asko maite bai Maxen, goiatan, edo zein sarian, aprobetxan badegu mikrofono hori, gertatzen diren gauzak aldarrikatzeko, maiteet. Ate guztiak itxita zeuden lekuan, leioak irekitzea zen helburua, kantuen bidez ulertu. Eta zer maite du Aritzalko Iatamaio? Orain entzuten ari naizen abesti hau maite dut, eta bertsio hau, ez nuen entzun da. Gaur gaueko 12etan kaleratu delako. Hala. Claro, evidentemente nik ez dut entzun zen, beste gozo batzuk entzuten ari nintzen. Hala, ze polita. Vale, ze maite dudan, asteburu honetan, larun bat honetan, egon nintzen Plentziako gaztetxean, ireki berri dutela, eta duela pare bat aste ireki dutela berriz, 4 urte zehonda itxita, eta oin berrituta dago, eta berriz ireki dute, eta horren inguruan pizkatu baita hausnartzeko pentsatu dut, ze derra den leku hoiek eukitzea gauzak egiteko eta kontzertuak ikusteko eta jendea ezagutzeko eta saretzeko eta gaztetxeak eta gune hoiek oso importanteak direla uste dut eta oso ondo pasatu genuen larun batean, Plentzian, eta gaztetxean alde beti. Ginenean erresa zirudien denak. Nik maite dut SOS mezu bat bidaltza gaur goizean goiz eta jendeak mezuari erantzutea. Ikusiko duzu ez gaudela gaur ohiko formatuan. Hasteko, Iñigo Asentzio Lurbide ez dagoelako hemen. Azkeneko asteetan ez da hemen egon, hori ohartuko zineten, honezkero, baina Iñigo Asentzio Lurbide oraindik kanpoan da, naiz eta bueltatuko den, bihar etzi damu horrelako baten, bueltan izango dugu, beraz. Ohiko gure maila pixka bat hankamotz Iñigo Asentzio Lurbide gabe. Eire, ez dago, eta astelenero egoten da, hemen ze gertatzen da, eire gaur goiza bisatu digula, ezin zuela etorri, gaixorik zegoelako. Nik azkeneko 48 orduak botaka eman ditut, eta hemen nago, ez nuen hemen egon nahi hori ere aitortuko dizuete entzule pixkat ezinean ari naizelako, baina, zuekin beti ondo. Aritz, parrandara bidali genuen eta genekien, berandu iritsiko zela gaur, edo bazegoela aukera, sekula ere, ez? Ez azaltzeko hemendik, ze guk mikrofono batekin parrandara bidali, eta hori badakigu, arrisku badela, beraz? Hori ere, bazen kezka bat. Eta horrela, gaur goizean topatu dut nire burua, egongo nintzela, ni hementxe bakarrik, eta gaixo, eta orduan esan dut. Laguntza, mesedez, arren, otoi, norbait hemen inguruan dabil, norbait etortzeko moduan dago, eta segituan Maigorostiagak mezua. Han egongo naiz. Hori zoragarria da. Bizitzako edozein aspektuetarako ez lanerako bakarrik, baina laneko estutasun bat deuzunean edukitzea horrelako lankide bat, zoragarri.
Eta bide batez, mezua bidali eta segundo batera, zenbait minutu batera erantzun du, baina segundo batera Julenek erantzun du esanez, bueno, bi eretan zebidela eta ezin zuela, eta, bueno, pen handiz ezin zuela etorri, beraz hori ere eskertzeko modukoa, naiz eta ezezkoa izan, nabaritu dio dalako, berari ere, larritasuna arintzeko nahi hori, beraz, hori xemaitz dut. Zatzearen buruz bera edurtzen mendian gora iko nahian amaitzen dut beti labaitzen edurtzen kontzientzian lasai dutenak agurtzen dituta bildu bitartean. Eta nik maite dut, bigarren kafeko txataz, hemen jarri dute egunon gaztiak goiuri ez zaude bakarrik, eskerrik asko. Ez badakit ez nagoela bakarrik, eta gainera, nahizatenik aipatu dudan Inigo ez dagoela hemen, bere presentzia nabaritzen dut, eta uste dut bere maite duta ere hemen inguruan dabilela, bueltaka, egaka, eta hori ere, entzun beharko dugu. Ordu batzutan, gaur Dariengo Lajas Blancas kanpalekuan azken grabazioak egin, gero Senafronteko brigada buruarekin entrevista daukat, eta ja hasiko naiz Panama hiribururuntz, handik Bogotara, Bogota Madrid Donostia, tartean gau pare bat pasata, baina bueno, egun gutxitan ja antzi izango nauzue. Eta maite dutarekin bueltaka jodatzket maite dut, eta maite dut ez asko. Ez dakit zer den maite dut ez da, baina orentxe Meteti izeneko herri batean nago, Darien Oianaren, bueno, esango nuke lehen zibilizazioan, bihar berriro mendiruntz noa kotxearekin kanpalekura, baina azken bi egun hauetan bajo txikito eta bueno, oianean komunidade indigenetan egon da gero, berriz ere pixket hiriburu ez, herriska txiki batean, ez dago zer hemen. Eta taberna bat dago hemen hotel ondoan, eta antxa faltzen nengoela, Alexu agoren sin miedo a nada. Hostias, globalizazioa zer dan, hemen galduta ere horrelakoak topatzen dira. Eta esaterako ez dut bat ere maite 6 aste dira, jabete terdi uste dut etxetik atean intzala. Eta ez dut maite edo falta motatzen dut lanparita. Lo egin aurretik, edo zer gauz egiten zaudela, argi itxusi txuri edo ezain logelako argi guztia piztutoki beharrean lanparatxo bat, eta ez dago, inun. Eta, bale, azken egunetan komunitatean porlanezko laupareta ziren, koltsi balurrean, eta etxegoen ez argindarrik, ez urik, ez ezer moskitera jarri behar izan nuen, eraman amaka eta moskitera, eta amaka ez, baina moskitera bai, porlana bai, baina paretak ez zuen itxita, eta moskito majoak zuen. Baina bai, falta motatzen dut argi hori, lo egin aurreko argi hori. Eta, maite dut pixka bat borobiltze aldera, egun hauetan Dariengo zeharkaldi egin duten, dozena batzuk migranterekin egoteko aukera izan dut. Gauz asko, idea asko ordenatu beharra, testigantza mordoa herrialdeak, oso kuriosoa da, krisi migratorio latinoamerikarrean hindu, pakistandar, nepali, afrikar, malinez edo malitar, horrelakoak topatzea, baina anekdotatxo bat kontatu beharko banizue, aurrekoan horroianean ibailean nengoen zai migrantirik iristen zen, ze hori beste kontua da, ez dira garai batean bezain beste, eta tarteka, eta arriskutsua da, beraz, batzutan naiz eta poliziak edo Senafront delako guardia fronterizonek debekatu, jaisten dituzte olako lantxa batzutan, diru baten truke, dena negozioa, gauz asko hemen, baina. Eta horren ez da erresa beti, eta hor guardia egiten enbilen, eta antxe agertu zen taldetxo bat, basotik, oianetik, eta haiekin
tarte batean oinez etorri nintzen, Bajo Txikito izeneko komunitateruntz, eta antxe beraien artean nigeriar bat zegoen, oinez komeria handiak zituenak, eta eurekin afaldu nun gero, eta kontatu zidaten, nigeriarrak etzekiela. Afrika no sabia nadar, eta gaina zen, eske bere herrian ez dira ibaiak egongo edo horrelako idea batzuk oso graziosoak, oso amodiotik egindakoak, edo behintzat inor mindu nahi ez, baina, jakintasunetik edo. Eta mutilonek etzekien gazteleraz, baina berarekin bidaiatzen ari ziren batez ere venezolar, ekuatoriar, argentinar edo txiletarren baten nago seguro. Ez egiten ingelesez, baina rollo you poco español, poco spanish, poco spanish, sí. Horrela ez, eta orduan neolako batean pizten zaio bombilla, harreman gehienuken bikote bat zan, eta neskak, pues usted debe saber inglés, bueno, un poco, ay, pregúntele a África cómo se llama. Eta nik berarekin txeritzen, manekien nigeriarra zala, baina izena nion galdetu, edo nintzen gogoratzen, beste jende kamararekin eromena, eta oh, they want to know your name. I'm Adebayo. Eta dio la beida, eta Adebayo, ok. Se llama Adebayo esan nien, Adebayo. Eta gehatu zin hor beida, pospozik, eta zatu neskanek, ai, ya nunca más le vamos a llamar África. Eta iruditu zeidan hain polita, momentu hori, beraiek hiru egun zeramatzaten oianean, oinez, baino hain estu, igeri egiten etzekin mutilonekin, belauneko mine zeukan, pastillak emate zizkioten, esto bueno, toma, osea, eta mutilak hartu itentzun, baino etzin komunikatzen. Ibuprofenoa edo parazetamola edo auskaloz emate zioten belauneko minantzako. Eta bere taldean, beste talde batzutan batzuk, beste afrikar batzuk, haren ez oso urrutikoak eta gero euren artean ikusi nituen elkarrekin. Baina, migratzen ari zarenean eta darien bezalako oian bat erizen zarenean, mafiaren edo golfoko klanaren menpe zaudela, eta zuek zoazte, 18, ara, aurrera. Hor dago mutil bat, nigeriarra eta beste guztiak Hego Amerikarrak dira eta hizkuntzarekin muga hori. Eta hala eta guztiz ere, 3 egun horietan, gero ja ingelesez aritu nintzen Adebayurekin, zen nola lagundu zioten denek eta ezintzula komunikatu, baina eskerrak emateko, porque, claro, eski lagundu ziotela bestela bera hilda egongo zala, eta zai zeudela, eta ibaia pasatzeakoan esku amaten ziotela, porque bestela itu egingo zala, oso goza politek, besterik gabe. Gogorrak eta zaiak ere bai, baina momentuz politekin geratuko gara. Eta ez dut gaur euren berririk izan, baina uste dut bihar goizean Lajas Blancasen topatuko ditu dela. Goizean behintzat agurtu ditut arabidean, eta ja. Ruta seguro xamarrean daude Costa Rica araño behintzat, beraz, beraien berri laizter badudan. Erretratu hau egin du. Baina, esaten zuen bezala ze gogorra, baina ze polita Adebayuren historia, eta ederra maite duta. Ni gelditu naiz, hiltzatuak kontzeptu batekin ze poetiko eta ze polita, faltan botatzen dut lo egin aurreko argi hori. Ze saldi boroia eta potente, eta gelditu naiz ez dakit, eta Bai. olerki bat iazteko moguko, ze polita. Adorea falta zaigu, edo agian erretratu bat egin dut, ez daukat argi norden esaidazu, nizu haiek edakaso.
Baina guari gara hemen gure maite dutak kontatu eta luzatzen, konturatu gabe Josune Belezten Mendizabalek ere berea preste dukiko duela eta ez digula oraindik kontatu egunon Josune. Egunon. Te kuadroia berria. Zer? Ea baduzun maite dutik. Bueno, denbora mandiazu, Pentsatzeko eta jo, pixkat datan egutegian ere lagundu diazue jartzen burua, ze esan duzuenean Blue Monday dela, esan dut, horrexiagatik egongo naiz ni holan gaur oso barrura esnatu naiz. Egia da, norbaitek idatzi duela txatean grisa dagoela, Gasteizko zerua. Hala da, igual akaso gorka izan da, Ze gorka hemen inguruan dabilela, komentatu dit, eta bai, gaur holan triste xamar dago, baina Epel ere bai, Nere mobilean behintzat 4 gradu markatzeitu. Epel, hori aletxe da, Bai. Ze asteburuan zero azpitik ibili gara, eta, bueno, batetik bestera bizikletarekin, bakizue Gasteizen ere bai ni bizikletaz mugitzen naizela, ostras, zelako hotza haizea. Baina, nere maite duta, gaur, ari nintzen pentsatzen, orain arte, daramatzadan hilabete haue guztietan zuekin, ez dudala maite dut ezarik egin. Bai, egia da. Karo, hasi zinetenan zuek, maite duta, nik esaten duena maite minduta, ez dakiz esaten duen nik, joratzen duzue. Zaila iruditu zitzaidala hasieratik zerbait topatzea egunero nire kasuan astean bitan, horrekin lotuta. Baina saiakera benetan zintzoa egin dudala konturatu naiz, ze maite dute zarik ez dute egin, eta hasieran nenekien jolas honen baldintzetako edo ezaugarrien artean aukera zegoenik, maite dute zari egiteko, eta klaro, nik zuei entzuterakoan, eta hau ere, aitortzen dut orain, esan denen, horrek ez du balio, maite duta da, eman maite dute za. Hauek, non maiten dute? Nik orain arte ez dudala egin, eta gaur zorian egon naiz, esateko, hori ez? Igual pixkatolan barrurago nagoelako, edo, dena delakoagatik, igual esan dut, ez nago oso positibo, eta igual kontatuko dut eza, eta esan dut, ez. Beraz, nere maite duta da, hori, saiakera berri bat egin dudala, eta gaurko honetan maite duta da, orain arte maite dute zarik ez dudala esan. Ona da, Ona da, gustatzen zait Josune, gustatzen zait. Baina gu hementxe gaude, irratsaio honen 900 eta 2. saioan, goizeko 10 eta 39, segundu bat 40, 11 gutxi, eta txiribuelta emateko presa gaude, eta txiribuelta jolas batekin dator, ez dakit jolasa den, lehiaketa den, Josune. Saririk ez dago goiuri orduan, igual lehiaketa ez dakit, ez? Jolasa, ipiniko dugu jolas moduan. Jolaseko beto, bai. Bai, ez da, eta zerena esango zue, benga, hasiko gara pixkat aktibatzen burmuina, eta nik esaten baizuet hitz bat, ea zuek zenbat sinonimo dakizkizuen hitz horrena. Adibidez, aipatzen baizuet, azkar. Azkar. Arin. Bixi. Fite. Ederra. Jo, aritz ez nadago. Aritz. Ez nago, tu. Eta gau guztia parrandan egon da, eta nahiko arindabi. Vale. Jarraitu dut. Ez, oso ondo, ez duzu, fite, azkar, agudo, zalu, arin, bai? Bai. Ondo. Venga, beste bat, ekaitza. Ni bakarra daukat, baina... zuek. Sinónimo. Iniestu, bali aldu, iniestu da bakarrik tximista. Ez dakit, Ez dakit. Balioko luken, nik ere galerna ere nunbait aurkitu dut, baina ere ez dakit hori ekaitzea den baldintza trumoiak eta etortzen zaizkit burura, baina sinonimo ez dakit. Enbata. Ekaitza, enbata. Egia da. Vale.
Bale, nik erabiltzen badut labana ogia mozteko, beste nonbaiten, beste modu batez, nola aipatuko lukete gailu hori. Mozteko erabiltzen den labana. Ganibeta. Eta aiztoa. Ondo. Ere bai, ederra. Oie, ze ondo zabiltzaten, Eta zuke goiure erabili izan dituzu nik uste dut, eta nik ere esan dut, ja presbizia jota nagonez, igual akaso beharko nituzkela ere bai. Zer eta? Betaurrekoak? Oso ondo, beste modu batez? Antiojuk. Antiojoak. Edota, nik 3. bat ere badaukat. Binokuloa. Hori. Ona. Vintage. Ez, badago beste bat oso politia diala begilagunak. Anda. Begilagunak esaten dute, eta orduan, klaro, niri gustatzen zait, ze niretzat badira nire lagunak, nire betaurrekoak. Ze laguntzen didate, guain lentilekin nago, baina. Betaurrekoak badira nire lagunak. Kaleko hizkuntzaren txaflak. Txaflak, bai. Hori, zenukan entzun da, txaflak. Ondo. Lunetak, bai. Bai? Vale. Bueno, pues olaxe, jarrain gerezake luze eta ebatz. Bueno, kontua da, zergatik ekarri dizuedan joku hau. Bueno, Gasteizen, Zabalgana auzoko gizarte etxean, erakusketa bat dagoelako. Eta izena du hizkera aniztasunaren atlasa. Orduan, ederra da, ez naz nijun, ikustera oraindik urtarrilaren 30 arte badago. Baina hori euskalki bakoitzan eta zonaldeka ere bai nola esaten diren hainbat hitz, ez? Begira, hau ez da berria, hau euskaltzaindiak egin zuen euskararen herri hizkeraren atlasa, ja duela urte xente, aurreko mendean hain justu ere. Egin zuen 1987-tik 1992-ra urte bitarte bietan, egin zituen elkarrizketa pilo bat, 5.000 ordutik gorako grabaketa bilduma egin zuen. Eta esango dizuet Euskal Herri osoan 155 inkesta egiteko leku ezberdinak aukeratu zituen. Araban herri bakarra aukeratu zuen. Aramaixo, seguru nago Aramaixon nola hitz egiten eta nik neuk nola hitz egiten duan oso ezberdina izango dela, baina alan aukeratu zuten. Bizkaian eta Gipuzkoan 36 herri, Nafarro Garaian 27, Lapurdin 15, Nafarroa bean 18 eta Zuberoan 12 herri. Eta 2008-57 zenbat datu, galdera egin zituzten. Eta hortikan, etorri da orain, lagin txiki bat, imagina dezaket, hori osoa biltzerik ez dago, izan ere euskaltzaindiak hainbat liburutan ere atera zuen material hori pixkat ja ondorioztatuta, edo antolatuta, hobesan da. Eta hizkera aniztasunaren atlasa, euskara ibiltaria erakusketaren bitartez, Gasteizko Zabalgana gizarte etxean ikusgai dago, egun hauetan. Eta, hemen aleako langileek eta lankidek, egin dute argazkitxo bat, eta bertan ikusten da, adibidez, noazten den larun bata, leku ezberdinetan, zapatu, zetakin, zeta, alternantzia hori, laun bet, ere bai, larun bat, hortxe. Eta orduan, niri sinonimoak berez asko gustatzen zaizkit. Orduan, jolas hau ekarri dizuet. Venga, beste bat, guraizak. Artaziak. Oso ondo. Gehiago. Aizturrak. Baina horiek ez dira, aizturrak dira niretzako haundigoak dianak. Ez? Hau da, hemen jolasteko paper batzuk mozten ari berin bazara, ez? Ez dakit, egia esan. Egia nire buruan dago bakarrik. Ez dut inoiz entzuna. Gehiago ezagutu nahi bauzu, Gasteiza gerturatu. Igual, Gorkak aukera dauka, Gorka Gasteiz inguruan dabil, eta Gorka, Zabalganara joan behar duzu, eta ikusi erakusketa hau. Hola, ja tarea jarri diot, Etorri da bisitan, venga. Ez dakit batze, Gorkak txatean, galdetu dezunean, ea azkar hitzaren sinonimo bat zein den, Gorkak idatzi du mantxo. Justo kontrakua, ez? Kontrakoa, así que, ez dakit, Gorka, agian arrazatzen bateko
hitzen... Nik txikitan manekin nirea ere sinonimo kantonimok eta sinonios eta antonios esaten genuela. Nastu egiten. Bai, zein zan kontrakoa eta zein zan, bai. Txikitan, ez dakit nastuta. Antonioak, ondo, bai. Antonios eta antonios. Lagun batzuk beti nastu egiten direla, baina orain naiz batzen zeitzekin, harinekin, harin egitea, azkar egitea edo mantxo egitea den. Eta euskat lagun batzuk beti nastu egiten direla. Inglesez before eta after jende askok nastu egiten dituen bezala, jendeak esaten duela afterrek izan barko lukela lehen eta ez ondoren, horrelako zerbait. Gertatzen dira horrelako. Nik ez dut, barkatu, segi. Ez, bota, mai, bota. Ni badaukat gaztelania txikitatik eta guain dala gutxi deskubritu dela, da medrar, como has medrao, esate dute Rioxan eta Nafarran, eta nik uste nuela zenbat argaldu zara eta guztiz kontrakoa, zenbat handitu zara edo handiago zaudela medrar, eta nik benetan guain dala gutxi, koinatu bati esker, enteratu naiz. Bakizu zergatik orain, hau entzun da mai, nik ere arazoa ditut hitz horrekin, baina igual akaso batzutan, nik aso, bestakit hori nola ditzen den, arazo bat baden edo ez, baina M-arekin hasten denez, medrar eta menguar. Nahiko, hor ibiltzen dira, ez? Eta igual horregatik ere hor nahasmena. Bai. Neri gertatu izan du zait baita, esaten dela, igual amona batek, edo izeba batek, edo osaba batek esaten dizu, mejoratuta zaude, eta ez nuela nik ulertzen, mejoratuta egotea zen lodiago edo argalago. Osea, zer da mejoratuta egotea? Mejoratuta lodi edo mejoratuta hobeto galdu duzulako pixua eta orduan hobeto zaude. Horiekin beti gertatzen zait, eta nire amak asko erabiltzen du baita, ez dakize kolorea es muy sufrido, ez dut inoiz ulertu ez da ere, sufridok ze esan nahi duen. Hau da, azkar zikintzen dela, errax garbitzen dela, zeote den. Eta orduan, hitz batzuekin niri ere gertatzen zait, Josune. Beitu, beste nahasmen bat izan nuen, dilistak prestatu nituen, dilista laranja txikiak, eta nienaz, ez naz oso, azukaldea lo justo, osea, apainatzen naiz, ibiltzen naiz, baina ez nire denbora librean gauza prestatzen ez dute hobi hori, badakitot oso zalea dela, eta beste batzuk ere, maskota dituztela, banik ez bat azbestea. Bale, eta orduan, irakurri nuen, eta nuen, abertzen bat denbora izan behar dudan, horre, zelan da, oia espresen edo, ez? Horretan. Eta irakurri nuen, claro, nire presbiziakin holan, urrututik pixka, eta esan nuen, 50 minutu duras, gogorrak, ni gogorrak, 15, 20, holako zerbait, biguñak. Eta nik esan nuen, ni biguñan nahiago, gogorra baino. Zer prestatu nuen, zelako argamasa, eta etorri zen lagun bat etxera bazkaltzea, eta esan nion, claro, gaina irekin nuen momentuan, utzi nituen hor ja osten, eta ja, handik bi ordura, ja bueltau, ireki, eta esan zer da, hor laranja kolorerik etzen ikusten. Zendana hor, maskarilla baten antzekoa, arpegian jartzeko. Eta esan nion, baina, jolin, nik nahiago izan ditudanez biguñak, jarri dut denbora gehiago, eta esan zian, ez neska. Duras y blandas son las aguas en las que se cuecen. Y yo, zer? Osea, enekien urari buruzari zela. Ni pentsatzen nuen, produktuan nahi bazen nuen, pues, pasta bezala, al dente, edo eginagoa, edo, jazta, gauza bat ere ikasi dut, mai. Eta nik ere zalantzako agoenik... Emedrau. Da, ur gogorra eta zein da ur biguña, oraindik ez dakit zeren arabera. Esate dute urra aguas duras, zeren arabera. Kalzifikazioa, zakit zein den faktoria. Beste azkeneko anekdota, gehien gertatu zitzaidan joan nintzen medikuarenera. Eta medikua zen euskaldun berria. Bera, etzegoan ohituta euskaraz hitz egitera, eta orduan hasita euskara ikasten edo horrelako zerbait. Eta, esan zidan hartu behar nituela pastillatxo batzuk, eta esan zidan goizetan hartu behar nituela. Eta nik hori esaten zuen bitartean, ez dakit momentu hortan zen edo geroxeago, baino paperean, irakurri nuen prospektoan, jartzen zuela arratsaldetan hartu behar zirela.
Baina berak goizetan esan zidan, eta orduan pentsatu nuen, bueno, batzutan izaten dira ez, igual jartzen du papertxoan egunean 3 hartu behar dilera, baina medikoak zure pixua aztertuta eta horrela, igual esaten dizu zuk 4 hartzeko edo horrelakoak. Eta orduan pentsatu nuen, bueno, goizean izan badit, goizean izango da. Eta orduan altxan nintzen, eta joaten ari nintzela, telefono hartu zuen, eta ziren goizeko 8. Eta telefono hartu zuen, deitu egin zioten, eta esan zuen, arratsaldeon. Eta Ostras, eta hor kontatu zinen. Ara kontatu nintzen, ai ama, igual ez da indikazio medikoaren gatik goizetan hartu behar duela, baizik eta nastu egiten dituela goiza eta arratsaldea. Medikoen jetlaja. Baina, klaro, atera ditzen eta geratu nintzen, eta gainera guaintela urte batzuk zen, eta nire eitak lagundu ninduen, eta orduan esan zian, bueno, zesan dizu, eta esan nion, ez dakit. Ez daukat oso argi, goizan edo arratsaldean hartu behar ditudan pilula hauek, baina bai. Bueno, horrelakoak, sinonimo, antonimo eta hitz jolesekin. Bueno, nik aurrera jarraituko dut, eta begira, lotuko dut, esaten badizuet hitz hau agian, beste sinonimo batzuk? Agian, apika, behar bada, akaso. Akaso. Anda. Oso ondo, goiuri, raza, oso ondo, begira, nola aipatuzun apikari buruz hitz egitera nator. Zer da apika? Begira ze txiri buelta. Apika da, hemen, da Euskal Herriko, Euskadiko lan dute beraik izena, ikusentzunezko ekoizle independenteen elkartea da, eta hemen Gasteizen azken aldian ikastaro ugari emate dituzte. Bertan, nortzu dauden pixkate zuzentzen batzorde hau edo, apika izeneko ikusentzunezkoen elkarte hau, Maite Ruiz de Austri, Sonia Pacios, Luis de Oza, Íñigo Silva, Gloria Peña, Miriam Ballesteros, Oscar Bañuelos eta Fernando López Castillo ibiltzen dira. Eta hemen Gasteizen, ari dira egun hauetan, zer eta pelukeria eta makillaje, ilapaindegi eta makillaje inguruko ikastaro ematen. Zergatik, ikusten dutelako profesionalen falta dagoela, hau da, dakizuen bezala, Euskal Herrian gero eta zine gehiago grabatzen ari da azken aldian, eta antza jendearen beharra daukate. Beraz, hortxe dabiltza, interesgarria, bere webgunean sartuz gero, apika.eus, bertan dauden ikastaroak ere ikustea. Asko doainik izaten dira hitzaldiak eta interesgarriak oso. Beraz, holan, sinonimoetatik salto egin dugu zinemara, eta esango dizuet, aste honetan hasi eta 24an, ostiralean, zinema astea datorrela Gasteiza. Beste behin, hau da Vital Fundazioak aspaldian egiten duen zine euskal ez euskarazkoa, bakarrik. Baizik eta, euskal ekoizleek, antzesleek eta egiten dituzten filmeak dira hauek. Eta zinema astea izena hartu zuen iazko edizioan, egin dute pixkat oihartzun gehiago eman diote, ze gala batekin amaitu zuten iaz hor Europa jauregian, eta egon zen fotokola, egon zen jende ezagun, telebistan eta filmetan ikuste ditugu aurpegi ezagun horiek etorri ziren Gasteiza, eta abian da, zinema astea. Aipatuko dizkizuet azkar baten ze filme egongo diren, baina dagoeneko batzuk sarrerak agortuta dituzte. Nola da posible, ez da? Baina, horrela izaten da, Bai, baina izugarrizko arrakasta dauka, eta horietako batzuk ikusi izan dira pantalla handian, ez nahi dute estreinatuta daude, baina beti dauka arrakasta, begira. Lehenengoa, ostirala 24, hau da, ostiral honetan, hau da, Vital Fundazioak Dendaraba merkatalgune txiki horretan, Gasteizko erdialdean duen aretoan, ez da oso areto handia, eta betetzen da segituan. La Ballena dator. Pablo Hernandok zuzendutakoa, hori ostiralean, larun batean, El bus de la vida, Ibon Kormenzanak zuzendutakoa, hemen, dago Dani Rovira protagonista, besteak beste. Larun bata 25, arratsaldeko 7:00, honentzat badago sarrerarik oraindik, Deviant, Daniel Caneirok zuzendutakoa. Iganderako, 7:30, arratsaldez, Nina.
gure Patriziak protagonizatzen duen filma, gurea diot, ze, bueno, badakizue, gaztiztarra da, eta asko maite dugu, eta, bueno, sekulako pelotazoa ematen ari da zineman Patriziak, eta, bueno, oso zoriontsu egin gaitu, eta oso pozik gaude egia esan. Astelena, 27, azken erromantikoak, David Pérez Sañudok zuzendutakoa, ederra, ere bai filme hau, nik aukera izan dut ikusteko, bueno, uste dut aipatu nizuela, Miren Gaztañaga eta David Pérez Sañudo izan ziren gazte izan, olako aurre estreinaldi batean eta oso interesgarria izan zen. Aste artean 28, hemen amaitu dira sarrerak Soi Nebenka ikusteko, Liziar Bollainen filma da hau. Eta asteazkena 29, La Infiltrada, ere bai agortuta sarrerak, baita Marko, osteguna 30, Jon Garañok eta Aitor Arregi zundutako filme hau, ere bai agortuta. Eta begira, interes askorekin ikusi dut nik hau, Daniela Forever izenekoa, nork eta Nacho Vigalondok zuzendutakoa. Nacho Vigalondok egin zuen 2007an Los Cronocrímenes, niretzat horako burua ustea handia, bueno, Nacho ezagututa pixkat, gure kazetari garaian konpartitu genuen autobusa. Eta da, zen, niretzat Nacho euskaraz ez duzu kontrolatzen badakit, baina hau ez da insultoa, da super txatxi, friki bat. Nik ezagutu guanean, eta nuen, txal, ze pertsona, ez esplosiboa, zenbat gauza zituen buruan, eta bueno, hau gustora ikusiko nuke, oraindik sarrerak dauz, hau da urtarrilaren 31ean, zinemastearen baitan, Daniela Forever, Nacho Vigalondorena. Iaia, esango dut, bi hamarkada pasa dira berak bere obrarik edo bere ikusentzunezkorik ikusi gabe, eta orain aukera izango dugu hemen Gasteizen gauzatuko den zinemastea honetan. Eta holaxe, irakurri dizuet dana gaur, eta badakit oso normalean agendarako aukeraketa, asteazkenetan aipatzen ditut, baina asteazkenean enaz egongo, goiuri. Beraz, SMS bat. Gaur, aste honetan ezagitze gertatzen den, ze bihar Maialen Tellabide ere ez da etorriko, eta pasaden astean Asperen proiektu musikala ezagutu behar genuen, eta onuntz zetorrela, kotxeak hor errepide bazterrean botata utzi zuen Borja gaixoa. Ez dakitze gertatzen ari den, guri norbaitek bota digu horrela maldizio edo madarikazio bat, edo zerbait. Energia garbitu behar ditugula horrela, ez dakit. Nere kasuan ona da, urteko lehenengo boloa egingo dugu, Ika Euskaltegirako, eta goizean goiz joan beharko dugu. Bai, montatzera eta 10:30 daukagu beraz. Hori da itzakia, ez zaite zer apurtu, momentuz, baina bai. Eta nahi izatekotan, ez, datorren astelenean ez da ere, bueno, asteazkenean, bueno, bai, itzingo dugu, baina bai. Horrela maite dutak prestatzeko denbora izango dut. Datorren astelenean Inigo hemen egongo da. Eta Josune ez da hemen egongo. Eta honek galdera bat proposatzen digu. Zuek ikusi dituzuen noizbait Inigo eta Josune gela berean? Ara? Ze gaur Josunerekin hizketan ari gara eta Inigo ez dago. Astelenean Inigo egongo da eta Josune ez da egongo. Ez alda ote pertsona bera garela ventrilokoak. Eskerrik asko Josune Belez de Mendizabal Fernandez de Garaialde, ondo joan dadila, azkeneko boloa, urteko lehenengo bolo hori, eta muxu bat hemendik. Bai, beste bat bueltan zuentzako, eta eskerrik asko, datorren astera arte. Agur. Eta Josune agurtu eta iritsi dira goizeko 11ak, beraz azken ordua ezagutzeko unea ere badugu. Gurekin dugu Oñatz Aizpuru Lopez, egunon Oñatz. Egunon lankideok, goizeko 11ak puntuan, eta Donald Trump da gaur albiste edo izen propioetako bat, dakizuenez berak hartuko duelako gaur agintaritza kargu hori Washingtonengo Kapitolioan hango eguardiko 12etan izango den ekitaldi horretan hain zuzen, eta horrekin batera ikusi beharko da zer nolako aldaketak etortzen diren. Iragarritakoa bezain bestekoa ala gutxiago izaten ote den, gurean Euskal Herrian arratsaldeko 6ak direnean egingo du zehazki karguaren zina Kapitolioan, mundu osoko eskuin muturreko
buru eta teknologia lorreko enpresari haundien babesa espero da. 47. presidentea 2024ko azaroaren 5ean hauteskundetan Kamala Harris egungo presidente ordea garaitu ondoren. Eta badiru TikTok martxan jarri dutela berriz ere, Donald Trumpen bigarren aukeraren ondoren, Ameriketako Estatu Batuetako erabiltzaileek berreskuratu egin dute aplikazioa, Txinako enpresaren aplikazioa bertan bera gelditu eta 12 bat ordura bere jarduera debekatzen duen legearen ondorioz izan da aldaketa hau, eta nolabait hori da nabarmentzekoetako bat, gaur zalantzari gabe Donald Trumpen ingurukoak izango ditugula ahotan. Bestalde laguntza humanitarioa daramaten kamioia Gazan sartzen hasi dira berriro ere, suetena hasi ondotik Nazio Batuen erakundea baieztatu du laguntza humanitarioa zeramaten 330 kamioi sartu direla gaur Gazako zerrendara Egiptotik, suetena hasi ondotik, beste 4.000 kamioi dirudienez prest daude sartzeko. Eta kasu honetan jarraituko dute akordioan sinaturikoa betetzen alde batak edo biak. Indarkeriak aurrera jarraitu du hori bai, azken unera arte Israelen partetik suetena atzeratu ondoren, Israelgo armadak bonbardaketak egiten jarraitu baitu Gazako zenbait lekutan, eta 19 pertsona hil eta 36 pertsona zauritu ditu. Ikusi beharko da, dakizuenez horrelako suetenak oso zaurgarriak direlako, ze puntutoraino edo ze noraino mantentzen diren edo mantendu arazten dituztean gobernuek bataren eta bestearenak egin gabe. Bueno, ordu bete barru berriz esan, Gasteizen espero dugula agerraldia egitea, Rocío Bitero, EH Bilduren eledunak, iragarri duelako Euskal Herria Bildu Gasteizko udalarekin akordiora ailegatu dela aurrekontuetan. Iazkoan ere gauza bera gertatu zen, EAJ eta PS gutxiengoan dira, ez dute gehiengorik udalbatzan, eta hala Euskal Herria Bildurekin bigarren urtez jarraian aurrekontuetan akordiora iritsi direla adierazi dute. 25 zuzenketa aurkeztu dizkion koalizio soberanistak aurrekontu proiektuari, eta horren xehetasunak une batetik bestera Rocío Biterok emango dituenak. Hauxe beraz, lagunok 11:03 minutu kontatzeko genuena. Ba, eskerrik asko Oñat, guk aurrera jarraitu behar dugu, pelikula eta telesailen gomendioekin. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Azalekoa, mina ere aldatzen da pentsaera, mundua den aldatzen da, klima aldatzen da, aroz, eta taldeak zelai. Inez Sosinagak kantatzen du dena aldatzen dela, eta aldatu gure sintonia ere aldatu da, ze badakizue puri-purian tartean beti, Zinema izeneko Harry Stylesen abestia aukeratzen dugula, tarteari hasiera emateko. Baina lehenengo hauxe jarri nahi nuen, ze Imanolen iritzia jakin nahi nuke, baina ez da zinemari buruzko iritzi bat, Imanol. Beldurra? Imanol, zuk TikTok kontsumitzen duzu? Ez, eta nahiko TikTokan aurkako pertsonaitako bat. Eta badakizu ze gertatu den azken orduetan? Ez. Orduan ezin dizut, zure iritzia galdetu. Aldatzen banaiz, dena aldatzen da. Baina galdetu ezaket zergatik zaren TikTokaren jaiterra? Ba, esan barra duket TikToka sortu zanen, ja
Claro, niretzako TikTokak daukan funtzionamendua da, zu aplikazioa sartzezea, esate zuet, inoz ez nahi sartu, baina zu sartzezea, eta dakitenagatik bintzet, pasatzituzu orduak eta orduak scroll iten, ez? Hori Instagramen badaukazu, baino Instagramen gauza gehiago dauzkazu, eta bueno, zentzu baten errezagoa da bukle hortatik ateratzea. Eta jakin unen intzutela, de hecho, guen betxatzen jarrita, uste dut TikToka sortu ondoren Instagramek barneratu zula Reelsak, Bai, ez? lehenago etzagoan. Lehenago etzion, hori da. Bani oso lasai neon, nire Instagramekin, nire argazkitxokin, nire storiekin, nire bideokin, baino bapaten Reelsak iritsi zien, eta de hecho, planteatu nun, bilatzen haitu nintzen, posible zan Instagramen Reelsa desblokeatzea. Hau da, zu Instagramen sartzea Hori zenuen, hori da. Momentu baten hacker bat nintzela pentsatu nun, eta esan nun, igual aldet sistema aldatu, ez? Eta bai, nahiko TikTokan aurkakoa ze hori, iruditzen zait, dala, ja nahiko bizio sentitze dut askotan mobiakin, Instagramakin edo YouTubeekin edo abar, ja TikToka iruditzen zait, izan barraukela esklabista total. Nire herriaren memoria, nire jendearen mina. Galdegin nahi nizun, azken orduetan TikTok estatu batuetan desagertu egin delako eta gero berriro agertu delako eta tartean bizi izan direlako horrelako une kritikoak. Estatu batu harrentzat soilik pozgarriak munduko beste herrialde askotako jendearentzat, ze estatu batuarrik gabeko TikTok bat agian TikTok hobea da. Eta horren inguruan galdetu nahi nizu, baina nola TikTok ez duzun erabiltzen eta badakitan Eire Maia Manterola oso TikTok zalea dela, utziko dugu gai hau biharko eta bihar Eireri galdetuko diogu. Zer irute zaizu? Osondo, baina zer, baten desagertu inda, oza, zu mobilien sartzezea eta... Kontua da, estatu batuetako gobernuak erabaki zuela nola TikTok txinatar batzuek erosi zuten, hori estatu batuetako segurtasunerako arazo bat zela. Ze horrela, txinako enpresa batek estatu batuerrei buruzko informazio gehiegi eduki zezaken. Eta orduan esan zuen, urtarrilaren 19 enpresa estatu batuar batek erosi ezean, TikTok estatu batuetan desagertu egingo zela. Eta orduan, 19an agertu zitzaien estatu batuetako TikTok erabiltzaileei pantailan, direla ezagitzen bat milioi pertsona, pantailetan esan ez, une hontatik aurrera, TikTok ez dago erabilgarri estatu batuetan. Eta hau da nik komentatu nahi nuena, bihargo utziko dugula dela, 2 parrafo zuzkan mezuak. 2. parrafoak zioen, Trump presidentearekin lanean ari gara, hau konpontzeko. Ez que hori xamar nizun, nahi sonatzen ziten Trumpei etzaiola bate gustatzen, ez? TikTok eta... Trumpek duela urte batzuk esan zuen, berak debekatu egin nahi zuela, baina orain, nola Bidenek debekatzea erabaki zuen TikTok, orain TikToken aldekoa da. Eta orduan, 2. parrafotxoa zen, guztiz profesionaltasun eza iruditzen zait niri, baina Trump presidentea gainera oraindik kargu hartu gabe zegoen Trump, orain gaur hartzen du kargoa Trumpek, oraindik kargu hartu gabe zegoenean, Trump presidentearekin lanean ari gara egoera hau konpontzeko. Hau da, itxi egingo dugu TikTok, baina lasai badatorrela gure salbatzailea den Trump, eta orduan sekulako kanpaina egin diote, eta orduan ze gertatu da? Bueno, jendea, ez dauka TikTok, ama, orain, eduki sortzaileok zer egingo dugun, orain Instagramera berriro pasabarko gara, Snapchatera, YouTubera, jende askok bere diru iturri nagusitzat du TikTok, hau, sekulako desastrea da, ez dakiz zer, handik ordu batzuetara TikTok bueltatu da. Nori esker? Trumpi esker, baina Trumpi esker, baina Trumpa sekulako izan dela dirudi honek kanpaina egiteko Donald Trumpi. Baina abian gehiago sakonduko dugu bihar orain, zinema zitze egingo dugu? Venga, guazen, Harry Stylesekin. I'm not getting over it. Darling, is it cool? From stopping when it comes to this. I guess we're in time.
Eta beraz, Imanol, zure proposamenarekin hasiko gara. Zer proposatu nahi duguzu gaurkoan, puri-purian tartean, astelen honetan, astelen triste honetan? Gaur kontan, ekarri dizuet pelikula bat ez dakitena gai izango naizen ondo pronunziatzeko, baino, da Jokerren bigarren partea, dala Folie à deux. De bakit, baino folie, hoi ez dakit nola, Folie, izango da, folie à deux. Folie à deux. Olako zerbait izango. Hori txepea. Ekarri dizuet, guen dela pare bat aste ikusi nun, eta irutu zaiten nahiko kuriosoa honeak hartzeko, nahiko debate sortu zen pelikula honen ingurun, musikala dalako. Jokerren lehenengo partea, pelikula serio esan barrun, baino, karo, ez diot. Oikoa. Bai, oikoa zan. Azken baten, nik uste dut gehiena gustatu zana pelikula hortatik izan zala superheroien munduko gaizkile baten erretratu bat itea, baino ikuspuntu, thriller ikuspuntu batetik, eta hiltzaile baten hasirak izango bazien bezala, eta nik uste dut guaingo hontan baita zuzendaria Todd Phillips saiatu dela olako antzeko zerbait iten. Lehenengo egingo dugu pixkat laburpena Joker pelikularena. Jokerren Joaquin Phoenix, zen Joker dela gaizkile bat, Batmanen unibertsokoa. Bai. Uste dut ez? Bai. Bale, edo orduan gaizkilea, eta orduan Joker pelikulak kontatzen zuen gaizkile honen, pixka bat bizitza pertsonalagoa, edo historioa, edo bere gaiztotasunaren hasiera hori, ez? Jendeak pixka bat empatizatzeko baita ere, gaizkile horrekin, eta bueno, osasun mentalaz hitz egiteko oso baliagarria izan zen pelikula hori. Polemika ere eduki zuen, ze agertu ziren irudi batzuk Joaquin Phoenix pelikulako lankileak pixka bat gaizki tratatzen. Gero Joaquinak esan zuen, bera metodoko aktorea dela, eta orduan bera pelikula grabatzen hasi zenean ja sartu zela Jokerren paperean, eta orduan Joker dela pelikula grabatzen bukatzen duten arte. Lehenengo ere polemikoa izan zen. Bai, baina, zentzu zehatzago baten. Eta hori, zuga aipatu duzun bezala dator, Batmaneko uniberso hortatik, baina egia da gauza kurioso bat gertatu zala, eta Jokerren lehenengo parten gaizkilea Bruce Wayne bezala plantatzen zuten, hau da, Batman bea gaizkile bezala plantatzen zuten, edo pertsona nahiko gaiztoa bezala. Eta bai, nik uste izan zala nahiko paradigma aldaketa bat zentzu hortan, zeia gento zen Marveleko pelikula gehienetatik, superheroien pelikula zer izan behartzun eta nolako izan behartzun markatzezuna. Eta bai, iruditzen zait horrek aldaketa bat sortu zula, eta gero baita sozialki bere eragina aukizula bizkat, bere garaien La Casa de Papelek baita aukizun, edo V de Vendetak aukizuten referentzia puntu hori gizarteakiko aldaketa bat suposatzezuna, esnatze horren ingurun. Eta bigarrengo pelikula honetan, zentratzen da gehiago, lehenengo ikusi ez dezuenok, pixkat spoiler izango dago, baina, bigarrengoa hasten da Joaquin Phoenix kartzelan da hola. Trailerrean agertzen da atxilotu egiten dutela. Hori da. Eta bertan topatzen du Lady Gaga abeslariak gorpuzten duen pertsonaia bat, Quincy, nola da? Karo, hau baita... Bere pertsonaiaren izena, ez dakit. Berez dator baita komikitatik, baina guain zetortzen izena, guain bidatukoet. Eta, topatzen du hor Lady Gaga gorpuzten duen pertsonaia, eta lehenengo pelikulan ikusten dugun bezala pertsonaia oso bakartia, oso outsiderra, nola dau, Taxi Driver pelikula referentzia asko daudela baita. Hori, bakartasun hortan zentratzen da, eta bigarren gontan zentratzen da asko, bakartasun partekatu hortaz. Bi pertsonaia daudela oso bakarrik daudenak eta mundua ez dutena ezer jakina eta oso ezberdinak dianak, baino bakartasun hori partekatuta biak bat bihurtzen diala, ez? Maite mindu egiten dira beraz. Hori da, bai. Eta hor dago baita pixkat musikala izatean arrazoia eta zerbait ezberdina bilatzean arrazoia. Eta jende pila batek haun jakinda, hau bai hasia baten aipatu zala, estrenatu baino lehenago eta grabatzen nahi zirela, bai esan zuten bigarrengo parte hau musikal bat izango zala. Baina jendeak hori jakinala, jakinarren,
kritikatu egin du musikala bai. izatea. Eta jendeak esan zuen, ez zaila gustatu, aldatu intzala guztizena, bueno, bai, kritika deixente jaso zituen. Eta nire irutze zait, badaola, ezakit asen aipatu duten, baina badaola saiakera bat hori, lehenengo hartan, egon zan, Jesus gaur ez zaitez eratatzen, superheroien pelikula paradigma hori aldatzeko erabat, eta pelikula mota hori aldatzeko saiakera bat, eta guain gontan, egon da berriro, ja ez superheroien pelikula mota hori aldatzeko saiakera bat, baizik eta Joker mundu hori horrei buelta bat emateko saiakera bat. Eta ni pertsonalki gustatu zait. Esan barra oket gustatu zaitela. Behin ja jakinda musikal bat izango dela, ez da hainbeste abesti, ez die hainbeste sartzen musikal giro hortan, badaude, igual, 6 bat abesti pelikula guztin abesten dutenak eta dantzatzen dutenak eta bar, baina, bueno, ez zaiten hain pixutsua hain zentzu hortan. Orduan, gomendioa da, ikusi pelikula, gustatu zaizulako, Imanol, beraz, Imanolek komendatu egiten du, baina kontuan izan, musikala dela, eta jakinda Joan Bartzarela hori ikustera. Hau da, zuk pentsatu, musikala gustoko dituzuen ala ez, agian ez dituzue gustoko, baina aukera bat eman nahi diozue, eta hori, ikusteko gomendioa, baina hori, kontuan eduki, pelikula musikala dela. Hori da. Bai, eta pixkat lehenengo hortan, Jokerreko lehenengo pelikula hortan, igual jendeak sorpresa hartu zuen, baina gustua hartu zuen, segia da azkeneko urtetan bastante gustua hartzen nahi dela jendea thrillerrai eta hiltzaileen buruzko dokumental eta pelikulai, baina guain gontan igual sorpresa horrek ez dizu ondo hartuko. Eta tira, Lady Gaga dela protagonistetako bat, Harley Quinn, da ez? Harley Quinn, hori. Harley Quinn pertsonaia Lady Gaga egiten du, Lady Gaga balin bada protagonistetako bat, arraro alitzateke abestirik ez egotea, ez da? Ikusi dugu Lady Gaga Shallow pelikulan abesten, uste dut American Horror Storyn ere antzetzen zuenean, batzuetan abesten zuela, Lady Gaga oso musikari ona da, eta zuk Lady Gaga kontratatzea pelikula baterako, eta musikari tarterik ez egitea hori, nire ustez, akatsa litzateke beraz. Hortxe gomendioa egia da, ez dakit kritikengatik edo zergatik ote den, baina Urrezko Globoen galan, hasierako monologoan Nikki Glaser umoregiak orkestu zuen eta egin zuen txantxaren bat Jokerrekin. Uzet kritikatu zituela edo, broma bat egin zuela eta esan zuen nahi barkatu Jokerrekoak eta begira jarri zen publikora eta esan zuen, ez daudela hemen. Ez zuelako izendapenik jaso Jokerrek, eta jendeak barra egin zuen, badirudi orokorrean, Hollywooden ez duela arrakasta gehiagirik izan pelikulak. Bai, nik uste hori izan delako esperimentu bat. Jendeari asko gustatzen zaion lehenengoa, bigarrengo bat itxeko proposatu zien, Todd Phillipsek esan zuen, ingo dut, baina, saiatuko nahi... Zuzendariak errepikatu egin du. Bai, berdina da. Eta hori, saiatu da zerbait ezberdina bilatzen, eta jendeari gustatu zaio, eta beste batzui ezen beste. Nik beste gomendio bat ekarriko dut, baina ez dakit oso gomendioa den, ze aurkezteko esan nahi nizuen, hau ere ez dela oso arrakastatxoa izango, eta ez Hollywoodek eta ez beste munduko, beste lekuetako ikusleek, ez dut uste luzaroan gogoratuko dutenik, baina hauxe nire gomendioa, Back in Action izena du, eta Netflixen topatu dezakezue, hau da trailerra. You guys run in, grab some snacks, right? In and out. Bring my change back. And some M&M's. Go. Come on, get in the car. No, wait, did you see what we just saw? Did you see what we just did? 15 years ago, me and your mom were non-official cover operatives for the CIA. Entzuten ari zareten ahots hori, Jamie Foxxen ahotsa da, eta trailerra ikusten ari bazarete gurekin batera, Cameron Diaz ere ikusiko duzu. Pelikula oraintxe estrenatu da, protagonisten artean esan bezala Cameron Diaz, Jamie Foxx, Andrew Scott, Kyle Chandler, Glenn Close, ezagunak egiten zaizkigun aktoreak ditugu, zer da kontua? Emily eta Matt ezkonduta daude, eta duela urte asko, espiak ziren, CIA erakundeko espiak ziren, eta, uko egin zioten espioitza munduari, familia bat osatzeko. Baina, orain,
beraien izkutalekua topatu egiten dute, norbaitek, etxaiek, adara ez, bueno, topatu egiten dute, eta orduan berriro mundu hortan sartuta, ikusiko dute euren burua, espioitzaren munduan, akzioaren munduan, thrilleraren munduan. Zergatik ekarri nahi nuen nik gaur pelikula hau? Batetik, puri-purian dagoelako, oraintxe estrenatu delako, baina bereziki Cameron Diazen itzulera delako. Cameron Diaz, izenez ezaguna egingo zeizu askori pentsatzen dut, ikusi genuen duela urte asko Charlieren ingeruak Los Angeles Charlie pelikuletan, ikusi genuen Algo pasa con Merin, La Maskaran, bueno, pelikula asko eta asko egin zituen Cameron Diazek bere garaian, baina duela 10 urte erabaki zuen utzi egingo zuela aktoretza mundua. Aktore lanak alde batera utziko zituela, eta, bueno, hauxe erabaki duela bere bueltarako pelikula hauxe izango zela. Eta horregatik ekarri nahi nuen, ze, 10 urte pelikularik egin gabe izan zarenean Hollywoodeko izar handienetako bat, aizu, berak aukeratu zuen gainera etenaldi hau. Ez dakit Brendan Fraserri gertatu zitzaiona, hau da ja ez zutela kontratatzen, Hollywoodek alde batera utzi zuela, ez? Cameron Diazi, berak kontatzen du gainera, berak erabaki hartu zuenean, ez dut pelikula gehiagorik egingo, hurrengo urteetan, hala ere, deiak jasotzen zituela, esan ez, aizu proiektu daukagu. Badakitetzarela antzazten ari, baina beste pelikula hau agertu da, eta zuretzat oso aproposa da. Telesail hau egingo du ez dakize zuzendarik, hau oso aukera interesgarria da, ez utzi pasatzen, badakitu gustora zaudela aktore lanik egin gabe, baina horrela, eta azkenean kontatzen du berak, hainbeste ezezko eman zituela urte horietan, ja, deik ez zuela jasotzen, baina bere erabakia izan da. Ze berak erabaki zuen, ama izan nahi zuela, familiari eskaini nahi ziola denbora, eta beraz, aktore mundua etzela berarentzat, eta orain, umeak pixkatko eskortu direnean, erabaki du bueltatzea. Eta pena bada bueltatzea pelikula honekin. Ze pelikula ez da oso ona. Akzioa dauka, thriller bat da, espioi pelikulak gustatzen zaizkigun pertsonontzat, agian interesgarri izan daiteke hasierako premisa, ez? Bi aspaldian espiak ziren bi pertsona, berriro mundu horretan sartuta. Iruditzen zait premisa hori beste pelikuletan ere ikusi dugula. Ez dela bat ere berria, ez? Hau da, espiak ziren batzuk eta familia batean daude, Spy Kids horrelako xea zen, duela 30 urteko pelikula baita ere. Antonio Banderas espia zen, eta bere emaztea espia zen, orain jenez batzen, ez dugu goan zein zen emaztearen papera egiten zuen aktorea, baina familia bat zeukaten, iskutuan zeramaten espiak zirela, hemen pixka bat antzekoa, ez? Hemen daude Jamie Foxx eta Cameron Diaz eta beraien seme-alabak ez dakite espiak direla, ikusi dugu, hau, pelikula hau askotan ikusi dugu, eta orduan gero garapena ere ez da bereziki interesgarria. Orduan, pena bada Cameron Diaz 10 urte. Etxean ez da egon, baina Hollywoodera gerturatu gabe egon ostean, aukeratu duen pelikula hau izatea. Eta horregatik ekarri nahi zuen, kontatu nahi nizuelako, ze agian, zuek ere gustoko duzu Cameron Diaz, eta postu zarete ikusi duzuenean ara, bueltatu da. Cameron Diaz. Agian batzuk ohartu ere etzineten egingo Cameron Diaz azkeneko 10 urtetan ez dela inongo pelikuletan edo telesaietan ageri. Baina, horixe, postu baldin bazarete Cameron Diaz agertu delako, bentiko esarka bat, ze ez du aukeratu munduko pelikularik onena ueltatzeko, beraz? Ez gomendioa. Igual, bueltatzeko aukera bat zen, edo, pixkat probatzeko baita aukera, edo... Elkarrizketa batean entzun diot, berak sentitzen zuela, berak baduela gaitasuna jendea entretenitzeko, edo bere aktore lanarekin eta bere antzez lanekin jendea postu edo minutu batzuz ebaditu, edo hori entretenitzeko aukera balin badu, tontakeria bat litzatekeela ez erabiltzea gaitasun hori, inoiz gehiago. Tardu nik uste dut gustora egon dela atxean aldi horretan, baina buelta ere gustora hartu duela, eta esaten zuen elkarrizketa horretan bertan ez dakiela nolako izango den itzulera, o ez dakiela izango den pelikula bat eta 2 urte barru beste bat, edo gauza solteak bakarrik, edo arrapaladan bapatean 10 pelikula egingo dituen, beraz. Ikusiko dugu, niri gustatzen zait Cameron Diaz, beraz espero dut pelikula gehiago egitea, baina espero dut
pelikulako beto aukeratzea. Nik uste baita estrategia puntu bat izan aldula. Pelikula bea igual ez da oso nahi izango, baina, bueno, akziozko baldin bada, da pixkat, esateko, itzuli naiz eta ikusi oraindik gauza, ez dakit, gauza serioak gorpuzteko baita indarrez natorrela, ez? Akziozko gauzak iteko gai natorrela, esan dezunez, 10 urte hauetan egon da kanpon, amatasunagatik, edo, karo, orduan, igual, kanpora begira, jendea pentsatu dezake, ez dakit, aburgesatu intzea pixka, ja, etxean, hainbeste denbora egon da gero, igual, ja, etxeak gai, ez dakit, gauza gola oso fuerteak iteko. Eta, zentzu baten igual irutz zait esan zula, guazen bilatzea zerbait eroa, edo zerbait esfortzu fisiko asko eskenia eskatu alditena, eta ez dakit. Baina saiatu gonez, igual ikusikoet, bintzet... Netflixen daukazute, Netflixen dago, beraz, behintzat Netflixeko zerbitzua ordaintzen badezute, ez dezute zinemareto bateko sarrera ordaindu behar. Esaten dut niretzat aula, iskaixa, eta naiza Jamie Foxx eta Cameron Diaz gustatu, geratzen dela hankamotz. Baina, nik aipatu nahi nizuen, ze Imanolek esaten duen bezala, haien ikusi eta zuek erabaki. Haizu, nire irizpidea ez da hemen erabakigarria, nire agian ez gustatu, baina zuei agian bai. Eta nola Aritzalko Bilatamaio parrandan aritu den, erabaki dugu berari txekolanik ez jartzea eta ez proposatzea pelikularen bat, edo ez pentsatzeko, behintzatez genion lan ekstrarik jarri nahi, ze gau pasaz dago, baina haizu bururatu balin bazaizu, azken aldian ikusi duzun zerbait gomendatzeko modukoa, elkar banatu entzulekin, Azken aldian ikusten ari zan naiz, justo autobusetan, Bilbo-Donosti-Bilbo egiten dudan netan, ikusten, egon naiz ikusten Las Abogadas seria, ez dakit ikusita daukazuen, ez? Baina, nahiko ondo dago, eta, pixkat, abokatu batzuen inguruan, mitiko atotxako hilketa horren inguruan, eta nahiko interesgarria, historikoa, eta, batzutan, iruditzen zait pixkat, ez dakit nola esan, pixkat simplea, baina, nik uste bastante ondo egina dagoela, eta... Manuela Carmenare agorpuzten du Irene Eskolarrek. Hori da. Eta, nahiko interesgarria. Historikoki ondo kokatuta, eta... Nun ikuste daiteke? Ni ikusten ari naiz Netflixen. Ados. Bai, nik lehen ez etera ipatu, Jokerren bigarren partea ikusi dezakezue eta ikusi nun nik Maxen. Oso ondo, hauixe gure gomendio eta ez gomendioak. Gomendioa Joker foliate, baina jakinda pelikula musikal bat dela beraz kontziente izan horretaz. Gomendioa, erdizkako gomendioa esango dugu orduan. Aritzen gomendioa osorik, Las Abogadas, Netflixen aurkitu dezakezuena, eta ikusten dut hemen Televisión Espainolako webgunean ere ikus daitekela. Eta ez gomendio bat nik ekarri dizudana, Cameron Diazen eta Jamie Foxxen Back in Action. Hauexek izan dira gure puri-purianeko proposatutako ikusentzunezkoak, baina aurrera egin behar dugu. Eskerrik asko, Imanol Gurrutxaga. Zuei. Bihar arte. Agur. Naiz irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere. Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena
bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran, eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da, eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztizenak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan, Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Pensé que era un buen momento. Por fin se hacía realidad. Tanto ir a hablar de tu silencio. Dicen que te arrastra como el mar. Llené de libros mi maleta, también de fotos tuyas de antes. Dibujé tu sonrisa junto a la mía. Me dormí con tu abrigo en el sofá. Quiero estar a tu lado, quiero mirarte y sentir, quiero perderme esperando, yo quiero quererte o morir. Y en el momento que vi tu mirada buscando mi cara, la madrugada. Eta noski gaur urtarriako gehi, La Oreja de Van Goghen 20 de enero entzuteko arrazoiak, ez zaizkigu falta, ze abesti hau ederra da, eta kontatu dizuegu, lehenago ere, Aritz Alkubia tamaino, bidali dugulaguk Bart gauean Donostira parrandara, eta ibili dela jendearekin hizketan, eta horixe entzungo dugu segituan. Y vi tu cara en un cristal, era un reflejo del sol de mediodía, era un poema de amor para viajar. Quiero estar a tu lado, quiero mirarte y sentir, quiero perderme esperando, yo quiero quererte o morir. Y en el momento que vi tu mirada buscando mi cara, la madrugada del 20 de enero saliendo del tren, me pregunté qué sería sin ti el resto de mi vida. Y desde entonces te quiero, te adoro y te vuelvo a querer. Te perdí y no te perderé. Nunca más te dejaré. Te busqué muy lejos de aquí. Te encontré pensando en mí. Y en el momento que vi tu mirada buscando mi cara, la madrugada del 20 de enero saliendo del tren, me pregunté qué sería sin ti el resto de mi vida. Y desde entonces te quiero, te adoro y te vuelvo a querer. Beraz, zango zibilizara, Aritz? Bueno, atzokoa, eski, kriston gaua izan da, San Sebastian egunean, eta oraindik ajeakin nago, eta, baina, oso pozik, oso gustora egon nintzen, eta, mundu guztiakin hitz egin nuen, baina, gauza oso interesgarriak ekarri dizkizu eta onera, bigarren kafera, eta... Oso interesgarriak? Oso interesgarriak ez dakit ez da nola eskribatu, bizi zain dudana, eta ekarri dudana, eta egon naizela hor, gau osoa ez parrandan, baizik eta lanean ibili, raiz? Sí. Gauza kortak hartzen, jendeakin hitz egiten, informazioa hartzen, eta dana,
eta, bueno, ia lo egin gabe etorri naiz, ze buru belarri naiz informazio bilatzen, baina hemen nago, bizirik nago. Bai, eta hori eskertzeko modukoa da, hori egia da. Bai, eta kafe batekin nago, igual, hau da, nire bizitako igual bigarren o hirugarren kafea. Gaixua. Baina hartzen ari naiz, bestela egon nintzake lo. Bai. Eta, bueno, kontako dizuet, bai, San Sebastian egunean egon naiz, danborradan, izadan egon nintzen, hor plazan sartuta, baina... Jendetza ez da? Bai, flipas. Ikusi ditut irudiak historietan eta agobiatu egin. Bai, eta normal. Baina, hasi baino lehen, eta dana kontatzen hasi baino lehen, erabaki nuen, pixkate intro bat egiteko, Josu Usabiaga historialariarekin, historialariaekin, zeu zerreitea eta berai galdetzea, nondik dator danborrada egitearen ohitura hori. Eta, bera Josu Usabiaga honek friturrak egiten ditu Donostian zehar, osea, bera baino pertsona oberik ez zegoen honi buruz hitz egiteko, así que Goiuri mesedez, jar dezagun. Ea baze kontatu dizun, Josuk? Dituzula danborrari buruzko informazio ezberdinak, baino, baltzenekien Donostiagunaren jatorria? Historialari askok desente eztabaida kate Donostiaguneko jatorriari buruz. Badakigu 1587 urtetikan Harresitik kanpo prozesio bat egiten zela. Baita prozesioa pasa ondoren sokamutur jokoak zeudela. Baina ez dakigu asko Wellingtonen tropak Donostia errezutenetik 1813 urtean. Teoria ezberdina ditugu, batzuek burgesaren asmakuntza huts bezala uste dute gure jaia, inauteriak baino lehen festa bat gitzeko, beste batzuek aldiz gerra napoleonikoetan kolokatze dute jatorria, baita 3. Karlistaldian ere. Niretzako, teoria interesgarriena Jose Ignacio Peñak eta Javier Sadak bere danborrari buruzko liburuan azaltzen dutena da. Beren ustez, Aldezarreko biturritan dago koska, Kainoietan sozietatearen alboko iturrian eta San Bizente Elizakoan ere. Biturri horietara, artisau ezberdinak joaten ziren, okinak, langile ezberdinak, eta txantxa moduan, beraien upelekin kolpetxo ritmikoak egiten zituzten. Karlistaldien marka historikoan kokaturik, dirudienez, soldadu ezberdinak danborrekin erantzuten omen zuten, elkarrizketa melodiko bat sortuz. Lehenengo danborra da modernoak 1871 urtean kokatzen ditugu, unuarte sana elkartearen eskutikan. Hasieran bakarrik upelekin jotzen zuten eta mozorroz berdinak eramaten zituzten. 1881 urtean Ezekiel Serrano, Santelmo artilleria parkearen zaindariak, antzinateko britainiar tropan danbor eta jantziak aurkituko ditu, artesanako kidei oparituz. Hemendik aurrera, danborra da, danbor eta upelekin joko da, danak gudari moduan jantzita. Bale, baina zergaitik goaz danborra dan sukaldariz. Sukaldarien jantzia 1952 urtean agertuko da, Gaztelu bideren eskutikan. Ez dakigu zergaitik, ziuraski Donostiarrari jantzi fijo bat emategatik, edota upela ezberdintzeko alagin batean. Azkenik, emakumearen jantzia aipatu behar da, Urezainaren irudia. Urezaina eta emakumearen lehenengo agerpena 1980 urtean etorriko da. Historiako lehenengo elkarte mixtoaren eskutikan. Kresala elkartea. Beraz, gaur eguneko danborra da, desente berria da. Ez dakitea bazenekizun datu hauek, baina espero dut gustatu izana, eta oso ongi pasatu Donostiarron egun zoragarri honetan. Aizunik, nahi dut nire bisitaki datu guztiak, joaten naizen lekura joaten naizela, Josuk egitea. Bai. Azalpen interesgarriak eta onak. Eta segundo azaltzen duen, nahi duzunean, ara daukazu joatea Donostiara eta bere fritur bat izango duzu. Disponible zuretzako, Goiuri. Eta hau entzun da, eta esan nuen, nik eskalean egon behar dut, hau dena bizitzeko eta lehenengo pertsonan bizitzeko eta honea ekartzeko. Hasik erabaki nuen, kalea joatea, etxetik irtetzea, eta gauan murgiltzea. Nik arriskua dario zure esaldiari, Aritz, baina entzun dezagun zertan ibilizaren? Urtarrilaren 19 da gaur, San Sebastian egunaren bezperan gaude hemen Donostian, eta, kalean gaude, 10 aldera dira, eta, balkoidanak ikusten ari gara Donosteko banderarekin apainduta, jendea jantzita, Aldezarrera bidean, eta ikusten ari garena hemen da, jendea
gogo handiz, festa hasteko zai, eta guk hemen naiz irratiako bigarren kafean dana kontatuko dugu. Dandana. Bueno, dana, bueno, gero kontuatu nintzen, igual pasatu nintzela hori esaten, baina intrahistoria danak ezin dira kontatu, baina bueno, gero sorpresatxo batzuk izango ditugu hortik. Eta festa hasi baino lehen, eta edanarekin hasi baino lehen, zein behar da? Afaldu. Sabela bete, hori da. Eta esan nuen, Donostian egon da, nola joango naiz afaltzera? Eta esan genuen, Juantxora. Noski baiet, taberna historiko eta euskalduna gainera. Bai, bada. Eta bertan ere grabatu zenuen zerbait? Bai. Ea zer dioen honek. Bueno, esan digute Juantxo tabernara etortzera, hemen oso ondo afaltzen omen da, eta ona etorri gara. Eta hemen gaude, emakume batzurekin, 3 emakumerekin gaude, eta, bueno, disfrutatzen ari dira tortilla bokadillo ontaz oin ikusten ari garena, zuek entzuleak ez, baina ni bai ikusten ari naiz, eta, bueno, etorri naiz galdetzera, zergatik etorri zarete onera, Juantxo tabernara? Esan dauzkuelako Juantxo tabernan oso ondo afaltzen dela, eta, bueno, hemen gauz bokata tortilla bat jaten, primeran. Eta gero ze egingo zue gero? Gero ze egingo dugu, ez dakigu. Pentsatzen ari gara Konstituzio plazara joatea, ala ez dakigu. Jende asko dago eta ez gaude ziur. Baina bestera hemendik ere pasatuko dugu gau osoa hemendik. Bueno, ez dago bat ere txarto, eta ambientea hemen nahiko ona baita, ez dakit, ikusten ari naiz kriston jendetza hemen. Bai, atopera, pila bat jente, bai. Bueno, ondo pasa, taberna barrua sartu gara, eta jendea oso pozik dago hemen euren bokatetaz disfrutatzen eta, baina barra atzean ikusi nahi dugu zelan dagoen, bueno, ambientea ez bakarrik ambientea, baizik eta langileak. Ez dakit, hemen gaude Juantxo tabernako langile batekin, eta, bueno, zelan doa arratsaldea, gaua eta egun osoa. Bueno, txaldetikan ja jende pila hasi datortzen, eta, bueno, gu ere azkenean guretzako egun berezia da, orduan nahiko animatuta gaude, guk ere parrandagoa daukagu, baina, bueno, lehenengo lan pixkat imar dugu eta gero gozatzea. Osa, zue baita gero zoazte parrandara? Bai, guk hau itxi ondoren, denok batera faltzen dugu, eta gero parranda ere, egun azkenean disfrutatu behar dugu ere. Eta egun hain berezi batean zeskatzen du jendeak? Betikoa, tortilla bokaioa, oze? Bai, gehiengoak tortilla eskatzen dute, azkenen gaina azkarren ateatzen dena da, eta gero kanpotik datorrenak ere eskatzen du tortillakoa, ze azkenean entzuten dute hemengo tortilla famatua dela. Bueno, asko disfrutatu geroko afariaz eta gau osoaz. Vale, mi esker berdin. Interesgarria, beraz, Juantxoko langileek elkarrekin afaltzen dute eta gero parranda egiten dute, posten aiz hori entzun da, Ze hor ikusten dituzu jota fuego lanean, beraz, posten gara. Eta hortik pasan nintzenean, bueno, Juantxo taberna zegoen beteta, plaza osoa zegoen, mitiko plaza hori beteta zegoen, Danena taberna baita beteta, eta, bueno, merezita afari hori eta parranda hori. Eta, Sabela ja behin betetan nuela nik, joan nintzen, pizkat ikustera ze elkarte zeuden hortik eta pentsatunen non hobeto Gaztelubiden baino. Azkenean mitikoena edo klasiko bat. Bai, klasiko bada eta eurek izadan parte hartzen dute eta han jotzen dute plazan bertan eta hortik sartu nintzen lagunakin nituen Gaztelubiden eta ja ensaiotan zeudela zeo zer kontatu ziatzu. Bueno, 11ak dira, ordu bete falta da San Sebastian eguna hasteko eta nora etorriko ginen eta, Gaztelubiden gaude. Eta, Gaztelubideko neska batekin aurkitu gara eta, kontatuko digu pixka eta zer den Gaztelubide eta zergatik Gaztelubide den hain garrantzitsua Donostiako tanborrada honetan. Bitu, Gaztelubide garrantzitsua da, zatipen, 1934 urtean sortu zen, eta handik aurrea izadatik atea da, Konstituzio plazan, eta hoxe betidanik atea da, gero neska hasi ginean ateatzen 2007 urtean, lehenengo 12 neska izan zian, eta oain ja 40 geha, eta behakin 41, eta hoxe eta oso pozik, geho baita ere dao danborra bat txikina, gaur atxalden atea da, Gaztelubide txiki, eta bihar gauen ja
Bihar arratsalde, bihar goizen Gaztelubide gazte ateako da, eta hoxe, superpozik, dana ondo, ja, agur arruti! Bueno, hemen jendea, aurkitzen da jendearekin, eta, bueno, eske, hau kristone eventua da. A ber, eta parekatu, azkenengo galdera, noa zoazte orain, nora zoazte? Ba, guain Konstituzio plazara. Eta zer egitera? Ba, izada, hau magikoa da, benetan oso ondo pasatze deu, eta hoxe. Eske, seguentzako jo, Gaztelubide da egiten duena izada hemen Donostiako egunean. Bai, esan dizudan bezala, 1954tik, eta hoxe, oso pozik, eta plazer bat hemen ateatzea, eta danak, danborrak barrilla gu urkekariak, eta hoxe, oso pozik, eta gabera arte. Bueno, hemen oso urduri dagoen Gaztelubideko neska batekin gaude, eta gero ikusten garen, ja San Sebastian egun hasita, ikusten garen, eta oso ondo pasa. Bai, eskerrik asko eta berdin, hau Gaztelubide eta hau Donosti. Bueno, gu hemen sartu gara, Gaztelubideko elkartean erdian, eta, bueno, ez dakite, jendea oso urduri dago, ordu bete eskaz geratzen da eguna San Sebastian egun hasteko, eta, bueno, gero aurkituko gara elkarte honekin, eta a ber, zelan joan den izada hain berezi hori. Hain unkituta Gaztelubidekoak ezin zutela ez da hitz egin ere. Eske tipa zegoen benetan unkituta. Eske igual claro, normala da, ez dela ikusten aurpegia, baina eske tipa zegoen danborra jotzen eta hain pozik eta hain eske ezin zuen ez da hitz egin. Osea, benetan, oso unkituta zegoen neska, gero Maider deitzen zela kontatu zigula, eta gero, bueno... Ba, besarka bat Maiderrentzat hemendik, noski. Gero, claro, eske gero berriz aurkitu ginen berarekin, eta gero beste audio bat daukagu, izada eta gero, baina hori gerora. Eta, ja, claro, eske, maikak eta erdia zian, eta esan genuen, venga, guazen plazara sartzera, haberse aurkitzen genuen hor, eta plazan sartu ginen, eta hoia zen, el akabose. Osea, sartzeko ja, Kristo movida egon zen, eta gero ja hor barruan, denetarik. Bale, guazen plazara. Bueno, 12 gitxi dira, sartzen saiatzen ari gara, eta hemen Kriston tapoia dago sarreran, baina sartuko gara, nik uste baiet. A ber se gertatzen da. Bueno, Gaztelubideko kideak sartu dira plazan, eta jendea, jaia lertzer dago, jendea sorduri dago eta oso pozik. Eta bueno, a ber, 15 minutu geratzen dira jaia hasteko. Hemen jendea plaza barruan oso urduri dago eta, saiatuko gara jendearekin hitz egiten. Barkatu, a ber, zelan ari zarete pasaten, ez dakit, zelan zaudete? Oso urduri eta oso ondo pasatzen. Zer suposatzen du zeuentzako San Sebastian eguna? Asko, eta fiesta eta dena. 10 minutu geratzen dira eguna hasteko, urduri zaudete? Oso! Zer suposatzen du zeuentzako egun hau? Dena, bizitza! Oso berezia da! Donostiarrentzat egun oso importantea da! Motivazioa! Ilusioa, kristona! Bai, txikitatik! Orgulloa! Ondo pasan eskak! Bai, berdin! Eta Erasmusen egon den gazte batekin gaude, eta esan digu, kriston gogoa daukala hau berriz bizitzeko, eta Euskal Herria asko bota duela faltan. Bueno, a ver, konta iguzu. Bai, hori Tolosarra naiz, eta duela gutxi gu daunaiz Erasmusetik, eta ia esan enta daunaiz Euskal Herri bezaleko juerga gutxi daudela handikan, así que lehenengo urte zitorri nahi zona Donostia, baina hemen... Lehenengo urte, zaude zu lehenengo urtea? Lehenengo urtea, bai, San Sebastian bezperen lehenengo aldia da hemen, eta goga hundiz, eta ambiente asko da, así que disfrutatzea hor. Eta ze urdurio ez hainbeste? Bueno, ambiente honekin, honek pixa urduri jartzeu, baina... Claro. Pixa, bai. Gogo askokin. Hemen bilbaino elken obote hasi dira, eta hemen servidore bat bilbotarra eta atletizalea da, baina, ez dute zer esan, Festan morritzen gara. Bota indot, eta jazta, eta hemen da buena da. Saukena sauk. 5 minutu eskaz geratzen dira jaia hasteko. Presoak etxerako baloiak bota dituzte, jendea
bueno, botakari da baita pelota horiek eta presoak etxera aldarria baita entzun da hemen Konstituzio plaza hontan eta 2 minutu geratzen dira. Eta jendea sopozi dago eta jaien ia murgilduta. Oraindik plazan gaude, oin pixkat giroa lasaitu egin da, baina bueno, jendea sopozi dago. Aldarri asko ikusten ari gara, gure eskun pankarta bat, presoak kalera amnistia, independentzia, Euskal Herria askatu, mendi baita, beste pankarta bat, independentzia, amnistia osoa, bueno, ikurrina asko, Palestinako bandera asko baita, bueno, plaza aldarriz beteta dago, eta ze polita dagoen Donostiako alde zaharra gaur. Aritz, ederra nola zure ahotsean abaritzen den audiotik audiora festan murgiltzen ari zarela. Eta nik uste nuen ez dela ezer entzungo, baina asko entzuten da, asko entzuten da nire ahotsa, igual uste nuen baino gehiago, eta bueno, ondo entzuten da. Hori esango dugu. Eta 2 minutu falta ziren azkenengo audio hortan, San Sebastian eguna hasteko, baina pentsatu nuen eta ikusi nuen, eta hor momentu hortan pentsatu nuen, ni ari nintzela esaten plaza Konstituzio plaza, baina bueno, hor meloi bat irekin nuen, eta hor utziko dizuet audioa botako dizuet, eta gero ja bakoitzak esatea nahi duen moduan. Eta aldarrietaz ari garela, fijatzen ari naiz, eta hontaz ez nuen ezer esango, baina hori ikusten ari naizela, kalea jartzen duen plaka mitiko horietan, ikusten ari naiz, Konstituzio plaza jartzen duen plaka hortan, ikusten ari naiz, esagatuta dagoela, edo, bueno, margotuta dagoela, eta ez dela ikusten Konstituzio hitza, eta balkoi batean ikusten ari naiz, kriston pankarta erraldoi bat jartzen duela plaza berria. Eta, bueno, pixkate meloia irekitzi harren, Konstituzio plaza esan du lehen, marroietan esartzeko, baina, bueno, hemen aldezarreko jendeak bere aldarria baita egiten du, eta Konstituzio plaza esan beharrean, plaza berria, bueno, deitzearen alde daude batzuk, behintzat. Osarketa interesgarria da. Komentatzearen. Eta ja, eske ordua zen ja gauza hasteko. Noski, amabiak gainean. Hasteko, eta horrego nintzen ni. Nola ez. Ez genuen besterik espero. Bueno, 11:59 minutu ditugu. Konstituzio plazako argi guztiak itzalin dira. Jendea garrasika hasi da. Eta Gaztelubideko kideak prest daude. Donostiako martxa jotzen hasteko. Erlojua entzuten ari da. ¡Feliz año! Hasi da San Sebastian eguna! Horrela entzuten da Donostiako Konstituzio plaza. Bueno, hor dago bandera gora eta bera, irakurtzen da independentzia aldarria eraikinean, ze polita dagoen giroa. Eta, bueno, hortik ja, ze polita zegoen giroa benetan, ze polita zegoen, eta hortik ja alde egin genuen,
Eta baita bulebarretik pasa genuen, eta Gaztelubideko kideak hor jotzen ari ziren, baina nola denbora pizkat larri gabiltzanez, baita, azpimarratu nahi nuena da, baita Euskal Herriko toki askotatik etorritako jendea zegoela, ez bakarrik Donostiarak eta guazen entutera nondik etorri zen jendea. Bira, ni pentsatzen oso festa Donostian, oso Donostiarra, Azpeitian oso Azpeitiarra, ez zela beste lekuetatik joateko moduko festa bat. Hau da, bizi egin behar duzula, oso zure herrikoa izan behar duela, baina zuk topatu zenituen beste lekuetako pertsonak. Turistak bat zeuden. Eta esan digute jaia murgiltzeko, eta gu ona sartu gara Ikatz kalera, eta, evidentemente, plaza berrian, o Konstituzio plazan, Donostia askorekin egon gara, baina hemen sartzen gara momentu batean non leku guztitako jendea dagoen. Eta Euskal Herriko toki guztitatik etorritako jendea dago, eta hemen dago Bizkaitar batekin, Nafar batekin eta Arabar batekin. Hasiko gara Arabatik, nongoa zara, Mario? Kaixo, ni Bastidakoa naz. Eta zei zara hemen? Ni babeitu, ni daramat 3 urte ikastamen, eta gailituko beharko naz 10 urte gehiago, eta hon ere 3. danborrada da. Hemen bizitzen naz, zorionez, bezala Bastidatik ezin nuke etorriko, ze komunikazioa kriston txarra dau, eta zorionez hemen bizitzen naz 100 kilometrora, hortaz, hemen disfrutatzen ari naz gaba. Eta ze uste du Arabar batek, ze pentsatzen du Arabar batek Gipuzkoan inguruan? Baitu, nire herri oso kitxikia da, eta bertan beranatzen dute Giputxilandiako jende asko. Anda! Hombre, bai. Eta jende asko beranatzen du nire herrixen, eta Gipuzkoak dira oso arroputzak, ezan edet. Claro. Pentsatzen dute Bastida Portaventura dala. Claro, eta uste dute euren ardoa zeuena baino bea dela. Ez, Giputxin ez da ardoarik, el txakoli ez un mosto, handa eken ez den. Txakoli mosto. Eta Lizarran, ze uste dute Giputzen inguruan? Momentuz farra nahiko eskasa, ez badagugatik, Donostikok pixkat lasaitxo egiak guretzako. Baino bigarren urtea ja eta momentuz kriston ondo, así que oso pozik. Lizarran hobeto? Lizarran hobeto txosnekin hobe hau. Anda! Lizarrako txosnak aurrera. Lizarrako txosnak aurrera. Eta Bilbon txosnak egon badaude, baina bakigut, Bilboko jendea oso arroputza da, igual akaso Donostiarra baino askoz gehiago. Ze uste dute Bilbotarrek Donostiarren inguruan? Aritzek di hori Bilbotarra delako bera, protagonistak diela, no? En plan, gu kritikatzea tamborada eta gero, me parece un poco lamentable. Zu nongoa za, Bilbokoa? Bilbokoa. Uribarrikoa? Bai. Vale. Eta, zer nahiago, Bilboko azte nagusia o Donostiako tamborrada? Hombre, claramente Bilboko azte nagusia. Superpolita da, gaina hemen falta jake marijaia bat edo. Zer, diskurso bat, zer botatzia. Aritzu joan zinen, Amatxete joan nintzen, amatxete. Hautsak arrotzera. Baina denetarik entzutera, no? Ez hautsak arrotzera joan zinen, jendearen pikeak eta azalaratzeko. Baina, pike sanoak izan dira, no? Orduan, gustora ibili zara. Bai, oso gustora ibili naiz, eta lanean egon naiz, gau osoan. Ikusten dugu, bai, entzun ditugunak, bat grabatutakoak izan dira, gauean, goiz ona etorri da Aritz Donostitik zuzenean, Tolosara, irratxe gau Tolosatik egiten baitugu, beraz, eskerrik asko, gauean egindako lanagatik, eskerrik asko, gau pasazona etortzagatik, eta, gu lo geunden bitartean, festan egoteagatik. Vale. Eskerrik asko zuei, eta, eskerrik asko, ze ondo pasa nuen. Lanean, jarri dute txatean. Beraz, ez dira Aritzekin fio, baina tira, gu bai alaitu digu Blue Monday delako hau, urteko egunik tristena omen da gaurkoa, baina gu poix-poixi gaude, parrandan guztiz murgilduta, Aritzalko biari eskarretan nola ez, gure entzulei eskar bihar ere, hementxe egongo gara zuekin, naiz irratian egunero bezala. Keep calm and bigarren kafea.